Ekintza ikerketako prozesu batean ikertzaileen lanetako bat kontzeptualizazioa da. Kontzeptualizazioan egiten duguna da esperientziatik abiatuz, kontzeptu berriak eta marko kontzeptual berriak eraikitzea. Prozesu hauek egin ditugunean batzutan honek deserosotasuna sortu izan du, izan ere egiten duguna simplifikazio ariketa bada. Hau da, norbait behin esan zigun moduan, gris tonu asko dituen errealitate bat zuri beltzean azaltzen dugu. Hau horrela bada, zertarako kontzeptualizatu. Badago liburuxka bat George Orwellek idatzia hitz berriak deiturikoa, eta bertan Orwellek esaten duena da, hainbat bizipen ezin adierazi, ezin partekatu ditzakegula, horretarako beharko genituzkeen hitzak oraindik asmatu gabe daudelako. Gure ustez, lurralde garapenean badago zenbait arazo, oraindik landu eta konpondu ez duguna, horretarako beharko genituzkeen kontzeptuak oraindik asmatu edo landu gabe daudelako, eta horixe da gure helburua. Falta zaizkigun kontzeptu berri horiek lantzea eta eraikitzea. Iraietik azarora fasilitadoren ekintza ikerketa prozesuan ospatu diren tailerretan, batez ere enpresa txikietan ikuspegi estrategikoa nola garatu landu dugu, eta horretarako pool eta push eta ambidestreza kontzeptuak izan ditugu oinarri. Ikertzaileok tailer horietan lantzen dena bildu eta hori guztia marko analitiko eta kontzeptual batera trasladatzea izan dugu helburutako bat, ez? Eta horren harira sortu dugu marko analitiko dinamikoa deitu diogun marko kontzeptuala. Azken finean, tailerretan lantzen dena hartzen dugu marko analitiko hori osatzeko eta tailer bakoitzaren hasieran deboluzio moduko bat egiten da ikertzaileok egin dugun lanaren inguruan. Eta egia da, deboluzio horretan askotan parte hartzaileek beraien iritziak eta ikuspegiak jartzen dituztela mailaren gainean, baita ere ados dauden edo ez ikusteko aukera ematen dugu, eta honek erakusten digut tailer hauek ere negoziazio espazio ere bilakatzen direla, ez? Eta gainera baita ere nola sortzen ari garen marko analitiko dinamiko hori, Gipuzkoa sareanek bilatzen duen estrategia emergentearen isla dela. Une honetan dagoen marko analitiko dinamikoak ondorengoa jasotzen du. Prozesuaren helburua enpresa txikien lehiakortasuna Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta agentzien politiken bitartez hobetzea da. Lehiakortasuna modu iraunkorrean enpresek merkatuetan emaitza onak izateko gaitasuna da. Eta lehiakortasun hori posible izateko 3 elementu garrantzitsutan eragiten dute batez ere eskualdeko garapen agentziek. Pertsonak, horien lidergoa eta ekosistemarekin loturak lehenik, enpresaren estrategia bigarrenik, eta produktu eta zerbitzuak azkenik. Helburua berbera bada ere, horretara iristeko bideak ez dira berdinak. Hau da, enpresei laguntzeko estrategia desberdinak erabili ohi dituzte garapen agentziek. Push estrategiak alde batetik, eta pool estrategiak bestetik. Push estrategia batetan, agentziak bultzatu egiten du pertsonen gaitasunak eta ekosistemarekiko loturak garatuz. Pool estrategietan, aldiz, merkatu aukerak bilatzen ditu agentziak eta enpresen bitartekari posiziotik enpresari tira egiten dio merkatuen beharrei erantzuteko. Baina bi estrategietatik zein ote hobea? Ez bata eta ez bestea. Etorkizunera begira, lehiakortasuna hobetzeko pool eta push estrategiak elkarren lika dezaten lortzean dago gakoa. Hori da, hain zuzen ere, anbidestreza sustatzea.